badakit, oraindik ez daki euskaraz hitz egiten. Gero erakutsiko diogu denon artean, bai, elefanteen hizkuntzaz hitz egingo dio. Bai, egustatunean eleanetan gara. Gubaila bizigula, hizkuntza. Elefanteen hizkuntza, esango dio, iritsi zara, maitia, izango diote atean nahi zuen. Esan du baina, aterako dela, baina oso lotxatuta dagoela. Orduan, denbora pizka bat eman behar dugu gure artean egokitzeko. Bai, gu lagunduko dugu, eta balaguntzeko begiak ikiban ditugu, eta amararte zenbatu poliki. Amararte zenbatzen baldakizue. Eta zuek? Bai, amararte, preso bete! Berriak ikita deno! Berriro iki! Ez zabaldu! Deno batera! Bat, bi... Eta neluenean, etortzeko esango diogu. Bai, Afrikatzen dago, urbila da urruti. Orduan tizi emango dugu. Zepara itezu, ikizi ematen zete. Nahi duzu pizka bat? Eta ukako lagau. Eta zuen tizi ematen bakizue, hau kurrikulunean zartu behar dugu, Eskua gola! Eskua tiziak! Boxatu! Boxatzen badugu, zortzi pedalekin atertzen. Boxatu duzue! Ala, guaina hoa, intimuturrean ipini. Zure bai. Goxo hartu, eta kantatuko dugu. Haurtxo txipia, tori txipia, ezatzen pia, goxo, atena zuretzako, eta utitzen zarenean, zartotoko zentan, zartarroa eta txistora jakoitzu. Ikutu txipia, ustu zaizue. Vale, tenartu du, ahi potxolo. Bueno, orain ezan agur, kontan goxo bat, ala, nahi duzunean ez horri, lastai, zuk ez duzu airetuan ikasiko. Urekin ikasiko. Eskua gola, eskua patriketan, eskua gola berriro, tea! Agur, elefantea! Eskua patriketan, zartu, automatik zartu. Ez daukaran betapetik, ez daukaran txilmoratik, ez daukaran ipurdetik, ez guapora. Presta odete,